Urriaren 7an sortu zen zuloa Ernialde eta Zuzurkil artean, abiadura handiko trenaren Anoetako tunelaren gainean. Toki horretan eman dizkie garraio sailburuak gertatutakoari buruzko azalpenak Tolosaldeko zenbait herritako alkateei eta Gipuzkoako diputatu nagusiari. Antonio Aizek esan du tunel horretako lanak geldituta daudela orain, eta geldituta egoteak zuloaren egoera egonkortu egin duela. Estamos analizando todo el subsuelo para ver cómo actuamos. Lurazkiaren ezaugarriak aztertzen ari omen dira, gero zuloa nola bete erabakitzeko. Martin Garitanok adierazi du ez direla hasiko azalpen teknikoak eztabaidatzen, baina azpimarratu du Gipuzkoako udalerrien 41% abiadura handiko trenaren eraginak jasaten ari direla. Salatu behar da, zer nolako dirutza gastatzen ari den, inundik inora ez dijoan tren batean. Guk gure egiten dugu Gipuzkoako udalerri gehienen eskakizuna, eta abiadura handiko trenaren obrak behin betirako gelditu daitezela eskatzen dugu. Garraio sailburu ordeak berriz esan du, Bilduko alkateak eta Martin Garitano diputatu nagusia argazkia egitera etorri direla ona. Ekitaldi elektoralista bat prestatu dutela. Lanek eragiten dituzten kalteei buruz adierazi du Antonio Aizek, unean uneko arazoei erantzuna ematen ari zaiela. Eta lanak amaitzen direnean, jatorriko egoerara itzuliko direla.